buelta bat ematen, joan behar dezu jendea eskibatzen. Hau da pintxoen parke tematikoa, ibilbidea beti trending topic da. Zoaz taberna berdinetik berdinera, tragoak erruz larrutik ordaintzera. Etorri, Mr. Marshall, etorri gugana, kartera ustultzeko, gurea betetzeko. Guggenheima gustoko duzula, orain berri bat egingo dizugu ba. Hizkuntza ere ez dadin izan oztopo, euskara utzi dezagun gerorako. Alde zarrean apartamentua, izan dezazun beti ziurtatua. Ezin ordaindu etxeko kontratua, auzokidea tuteatua. Etorri, Mr. Marshall, etorri gugana, kartera ustultzeko, aurretik dirudun zirenak, zurekin gehiago berazteko. Enjoy Bass Country, ven y cuéntalo, horixe dezu mezua zuretzako. Hotel berrien eraikuntzarako, zure laguna behar ditugulako. Turistarrek horralo